Nik aukera egin nun, nek dakidan euskera bentsat pixka bat transmititzea beste, ez daki denei. Ezagutzen dut jendea euskera dakiena, baina lotxa ematen dit haiekin hitz egitea. Niri asko ematen dit, herriko beste pertsona batzuk ezagutzen ditut, eta horrek ere azkenean lagun talde bat egin dugu hemen. Jo oso katalana, baino hemen etorri nintzen, eta, klaro, lotxa ematen zidan ez ulertzea jendean. Euskaltegian gramatika pila ikasten dugu, eta mintzalagunara apuntatu nintzen, euskeraz hitz egiteko. Derrigorrezkoa ez den olako elkarketa honetan, oso ondo pasatzen dugu. Pasa ditugu, enteratzen gea herrian gertatzen diren gorabera guztiak, errepasoa ematen diogu, eta gero ere hola tarteka bazkaritxoak ere egiten ditugu, eta oso ondo pasatzen dugu. Eta da, euskaraz ikasteko aukera bat. Eta harremana baita, harremana oso politia atera da, gure artean. Euskara horrela ikastea merezi du. Azken denboratan, igual, nahiko utzita neukan euskera. Eguraldi ona dagoenean, paseotzara joaten gara, edo basterora antzerki bat ikustera. Usten dut kaleran atera behar dela eta ikusirik beraiek zein gogoa dute tituluaz gain hitz egiteko. Eta iruditzen zait, euskara dakigun guztik urratsoi eman behar deula, herri hau euskalduntzen laguntzeko eta batez ere jendeari gure hizkuntzara gerturatzeko, erakartzeko. Ni oso lotxatia naiz eta askatzeko fenomeno dator. Normalean astero geratzen gea, ordu bete, baina gustura baldin bagaude geratzen gea ordu eta erdi edo 2 ordu, presari gabe. Zerbait euskeran alde zerbait nahi nulako eta aukera politia iruditu zitzaitelako norbait berria ezautzeko. Lagunan ambiente oso ona dago eta euskeraz askatzeko eta da onena. Eta hemen jarraitzen dugu euskera ikasten oso ondo. Andoaingo mintzalaguna gera. Animatu, kapanean du!